zer da Nafarroako autogobernua? Bueno, Erdi Arora joango bagenu, edo bagina, historikoki Nafarroako erresuma sortu zenean, 10. mendean, erresuma subiranoa zen, beraz, autogobernu osoa zeukan Nafarroak, ezta? Hasieratik haren gobernu tresnak, foruak, alegia, bertakoen, ohitura, zuzenbidea eta bar, jasotzen zuen, ezta? Azken batean, gutxika, mendeak aurrera joan ahala, autogobernu hori egikaritzeko, geroz eta erakunde gehiago, instituzio gehiago sortu egin ziren, hasierako erregeari, auzitegiak, gorteak, diputazioa, eta, azken batean, autogobernu hori aurrera eramateko, genuen sistema hori subiranoa zen, ezta? Baina guzti hori nolabait esateko, etenaldi garrantzitsu bat dauka, 1512an konkistarekin, eta batez ere 1515an, Nafarroa ja Gaztelako koroan sartzen denean, eta autogobernua jarraitzen du, baina ja Nafarroako hainbat erakundeetan Gaztelako potereak hor esku sartzen dute, ezta, modu garrantzitsu batean. Ez bakarrik erresumaren erakundeetan, baita elizan ere. Eta beste urrats garrantzitsu bat, eta kasu honetan autogobernuaren kontrako urratsa berriro ere 1839an izango da. Ja aurretik 1808, 1812, 1820an ere aurrekari batzuk aurkituko ditugu, baina 1839tik aurrera ja behin betikoz erresumak desagertuko da. Erresuma eta erakunde gehienak desagertuko dira. Noski hor Nafarroa Espainiako provintzia bat izatera pasako da, eta autogobernua hainbat alor edo esparru gutxietara murriztuko da. Administrazio eta zerga alorretan batez ere, eta hola mantenduko zaigu gutxi gora bera, eta alor horiek, zuzenbide zibila eta beste batzuk, 1978 edo konstituzioarekin, eta batez ere 1982 arte. Zeta orduan izango da egungo autogobernuaren sistema sartzen zaiguna, ez? Bai konstituzioan, modu orokorrean, eta gero Nafarroako foru eraintza birrezarri eta hobetzeari buruzko legean, ez? Nun azalduko den zer nolako autogobernua dugu. Noski ez dauka zerikusirik egun daukagun autogobernu hau, historikoki autogobernu subirano hura izan zena, ezta? Ja ez ditugu gorterik, ez ditugu justizia epaitegirik, ez daukagu gudarosterik, ez daukagu ogasun berezirik, naiz eta gure ogasuna oraindik hitzarmen ekonomikoaren menpe egon, eta abar. Beraz, egun daukagun autogobernua, Espainiar konstituzioak uzten digun autogobernua da, eta hor Nafarroako eskubide historikoak errespetatzen direnez, eskubide historikoiek dira ditugun apurroiek izatea uzten diguna. Eta hobeagotze edo foruaren hobeagotze hau, gure autogobernuaren iturri nagusi hau, bitan aldatu zen, 2001 urtean, 2009 urtean, oso aldaketa txikiekin, eta orain, hurrengo urteetan, berriro ere aldaketa baten atarian gaudela dirudi. Hor, erronka garrantzitsua izango du Nafarroak bere autogobernuari eusteko, eta albadu zabaltzeko ere.